Marian C. Cooperrek eta Ernest B. Shostakek Hollywoodeko historiak inoiz eman duen bikote sortzaile bitxi eta suspergarrienetako bat eratu zuten Ameriketako Estatu Batuetako zinemaren aro klasikoan. Zinemaldiak haien lana berreskuratu du ziklo baten bitartez. Hainbat belaunaldiz, King Kong filmaren egile izateagatik ezagutu dituzte Cooper eta Shostak. Bikoteak, fantasiazko zinemari egindako ekarpena, ez da mugatzen ordea ederra eta piztiaren mitoa moldatu, Gustave Doreren lanetan inspiratutako unibertso plastiko zoro eta aintzinakoa sortu, eta stop motion animazio teknika berritu zuen maisulan horretara. Oh, fuck! Come on now. What are we going to do? Izan ere, beste film hauek ere nabarmentzeko modukoak dira. The Most Dangerous Game, gizakia gizakiaren eiztari gaiari buruzkoa, Cooperrek ekoitzia eta Shostakek eta Irving Pichelek egina, eta Dr. Cyclops, miniaturizatutako izaki batzui buruzko fantasia telurikoa. Shostakek bakarka egina izan zen lan hori. Cooper, bomba hegazkinen pilotu izan zen Lehen Mundu Gerran, preso egon zen Alemanian, Poloniaren eta Sobietar Batasunaren arteko ondorengo gatazkan parte hartu zuen borondatezko eskuadroi batean, eta geroago Estatu Batuetako aireko armadaren koronel moduan jardun zuen Bigarren Mundu Gerran. Shostakek ere parte hartu zuen Lehen Mundu Gerran, Signal Corps izeneko armadaren informazio unitateko kide gisa. Hainbat kazetaritza lan egin zituen eta zinema industrian hasi zen Mack Sennett zinemagilaren Keystone Pictures Studioko kameralari moduan. Jatorriz, abenturazaleak biak, antropologiako hainbat espediziotan parte hartu zuten kameralari gisa, eta hor piztu zitzaien dokumentalekiko grina. Elkarrekin dokumentalen generoko bi maisulan zuzendu zituzten. Grass eta Chang. Lehenengoan, Irango tribu nomada baten eguneroko bizitza filmatu zuten. Bigarrenean, Siamgo oianeko natibo baten eta elefante kume baten arteko harremana erakutsi zuten. Gero fantasiazko filmak, dramazkoak, abenturazkoak eta misteriozko lanak ekin bazituzten ere, haien fikziozko filmetan indar handia izan du beti ikasbide dokumentalak. Esploratu gabeko mundu exotikoekin izandako harremanetik sortu ziren King Kongen eta Zaroffen istorioak. Izan ere, haien obra guztian nahasten dira neurrigabeko fantasia eta Asiako edo Afrikako oian eta mendialdetako errealitatea. Hortik dator haien obra guztia bereizgarri egiten duen berezko estiloa. Bi dokumental hoien ondoren, The Four Feathers filma egin zuten 1929an, Masonen novela ezagunaren lehen bertsio soinuduna. Cooper Shostak bikotea lan betean aritu zen 30ko hamarkadan Ruth Rose gidoilariarekin batera. Rosek eta Shostakek Galapago uhartetarako espedizio batean ezagutu zuten elkar eta 1926an ezkondu ziren. Hiruen artean, hainbat generotako filmak jarri zituzten martxan. The Monkey's Paw eta Blind Aventure misterio filmak, Trouble in Morocco eta Outlaws of the Orient aventura filmak, The Last Days of Pompeii, Bulwer Lytton-en eleberri ezagunaren moldaketa, baita John Barrymore protagonista izan zuen Long Lost Father eta beste komedia dramatiko batzuk ere. 30ko hamarkadako fantasiazko zinemaren gailur eta 1929ko burtsaren porrotaren ostean, herrialderen egoera ekonomikoaren metafora izan zen King Kong. Filmak ekarritako erronka tekniko handiaren ostean, zuzendaritzatik urrundu zen Cooper eta RKO etxeko ekoizle nagusietako bat bihurtu zen. Estudio buru gisa aritu zen urrengo urteetan. 1933an David O. Selznickekin elkartu zen, Technicolor trikomoarekin esperimentatzen aritu zen Pioneer Pictures ekoiztetxean, eta teknika horrekin merkaturatu zuten lehenengo pelikula
Robin Mamulianen Becky Sharp izan zen, 1985. urtean. Ondoren 40ko hamarkadaren bukaeran, Argosy Pictures konpainia independiente txikia sortu zuen, John Fordekin batera, eta konpainia horrekin ekoitzi zituzten The Fugitive, Fort Apache, Rio Grande, The Quiet Man, eta The Searchers.